sare sozialak larrak erabiltzen ditut, egunero, dakat 5 minutu libre, mobiakin nau, bazkaltzen nau, mobiakin nau. Bai, normalean sare sozialak asko erabiltzen ditut. Gehien bat argazkiak igotzeko, ze argazkilaritza pila bat gustatzen dut. Kritika jaso ditu sare sozialetan, azkenean izan dut momentu bat oso argala nintzela, eta horrekin ikasi egin dut nik ez egiten berdina. Begiratu zuen mugikorrak. Talde batean sartu zaituztegu. Galdera batzuk egingo dizkizuegu. Anonimoki erantzun behar dituzue. Txampun ez da guaztako ixe bez. Gaizorik dagoela. Edo pozik. Inseguritatea. Mr. Potato. Eta txistorra hauan, que fuerte. Plastic Girl. Plastic Girl. Bai. Mal rollo, benetan? Osea, ¿qué necesidad? Frikia. Demonioaren lagunak dirudite. Besedez, ni pentsa dut ez dela horren beste arte, segero jainkun launa ben min asko etxen dabe. Así que, tipo ekilibri xubia gure. Putana galantia dela, kremetan paga guztia jungo zaio. Bai, horpegia. Ez que moreno de palo, benetan, Takoiak apurtu egingo ditu. Gizona dirudi atzetik. Bera da. Benetan. Uste dut baietz. Benetan, sabes? Uste dut. Ikusteko gogorra. Ez du asko ligatzen, irreala. Takuiak apurtu egingo ditu. Gizona dirudi atzetik. Beldurgarria. Zer? Nervioso? Bueno. Bai. Arpire zati gauzek penasa da, ez da? Diferentire. Gauza bat mobiletik ezatite besti arpeire. Bai. Zer errezadan, ez da? Argazkitzu baten atxien, txakurtzu baten argazkize, edo ez dakit superhero baten argazkizen atxien, kritika eitzie. Ez da? Errezada ametik gauze soltatia. Eta taldin. Ze azkanin retroalimenta etxen galanok. A ver. Da hori konstiente izan bigabe bai. Nik hasieratik sentitu naz nik egonaz irakurtzen grupoa, eta sentitu dut denbora guztian impotentzia pila bat, ez jata gustatzen horrelako gauzak irakurtzea. Eta nik sentitu ganaz txarto irakurtzen, ez dut imaginatzen zuk. Eta horregatik honaz denbora guztian super. Eta sentitu ganaz txarto, bai. Hori da empatia deko zulakon. Nik uste dut mundu honetako gaizotasunik handizena dela empatia faltie. Ikusi da Danian Alejandra lotxasi ditut, ze esan duguna, igual berarentzako izan da gogorra. Argi dago zerbait sare sozialetan idatzi aurretik pizkat pentsatu behar dena nor dagoen atzean, edo argazkiaren atzean, eta ze historia izan dezaken, ze ez dakizu zelan afektatuko dion, eta kontuan dizibili behar garela uste dut.